Baitzea dela eta etaren arma horiek garraiatzeagatik estatu frantseseko judikaturak inputatu egin baitituzte eta gure dinamikak ere hasteko beraiekiko elkartasuna isladatzean zentratuko dira. Bestalde, eragile politiko, sozial eta kulturala konponbiderako giltzen dinamikan barneratzea ere izango dugu helburu, beti esan dugun bezala zenbat eta gehiago eta aniztasuna zenbat eta handiagoa den, lana errezagoa egitea baitzaigu, eta hau egingo dugu 3 helburu nagusirekin batez ere. Alde batetik, esan bezala, salbuespen legedia eta politikei amaiera ematea eta alderdi politiko desberdinek beraien agendetan iniziatiba hauek barneratzea. Bestalde, salbuespen legedia honen ondorio denak pairatzen dituztenen egoerak hobetzeko pausuak ematea, eta bukatzeko eta nola ez, biktimekiko konpromesua indartzea. Beno, beste behin ere manifestazio kolosala erraldoia ez da, hemen Bilbon egin dena, tamalez egin behar dena, egia da, presoen auzian urratzak eman direla, baina tartean alandare, salbuespenezko politikarekin amaitzeko beharra aldarrikatu duzue zaretik. Anaiz, kaixo, eta zein egiten duzuen balorazioa? Oso positiboa, nik uste dut gaur berriz Bilboko karrikek edo euskal jendarteak adierazi duena da hemen segitu behar dela eta ezin dela onartu oraindik salbuespenezko neurriekin topo egiten, eta nik uste dut hemen jendeak nahi duela etxera bide hori ikusi, etxera bide hori kontsideratzen duela elkarla bizitzarako klabe bezala, da biktimen rekonotzimendua den bezala, eta nunbait guk segitu nahi dugu, egindako guztia hor da, eta hala, nik uste dut indar adierazpen edera izan dela berriz Bilboko karriketan milaka eta milaka euskal herritar, euskal herri osotik batu den jendetza hori eta nazioartetik dugun babes hori, eta manifa horrek ekartzen duen sentsazio nola ejan, ez? Sortzen dizun animo hori eta konbentzimendu hori bide honean gaudela, eta kostala kosta, bai ala bai segitu behar dugula bide hori urratzen. Zarek deitutako manifestazioarekin bat egin duten milaka eta milaka herritarrek, horrez gain gizarte eragileek, sozialek eta alderdi politikoek ere bat egin dute, ezta? Eta hemen egon da, hainbaten ordezkaritza, salbuespenezko politikarekin bukatzeko konponbiderako giltzak izateko, zein da giltza? Giltza, nik uste giltzaren simboloa hainitza da. Giltza salbuespenekin bukatzea da. Giltza da norberak bere baitan duen hori eta egunerokoan ekar lezakeena. Eta nik uste dut sinestea, naiz eta oso komplexua emaiten duen, ez ditugulakotz ategeen giltzak, pentsatzea, segitzea hola, indarmetaketatik, egunerokoan sinaurri lan hortatik, aldarazten alditugula gauza. Guk Ipar Euskal Herrian bidea ez ginuen erretxa, eta lortu dugu, gehiengo hori artikulatuz eta mobilizazio etengabearekin logikak aldarazten. Logikak gizartean, baina logikak ere auzitegietan. Eta momentuan aldaketa, osoko aldaketarik egon ezean, uste dut, erantzunkizunez denek jokatu behar dugula eta segitu kontzientziak lantzen, aldatzen eta sinesten, olako momentuak ere klabeak direla bide horretan. Urratzak eman bai, baina oztopoak oraindik nagusi ez da, tartean gradu progresioetan, gradu progresioiek tamalez ez dira ematen, zarek adierazi duenez, 100tik gora baldintza horiek betetzen dituzte, baina gradu progresio hori ez diete eskaintzen. Bai, gero badakigu, osoko aldaketa ez da emana, eta nik uste dut Euskal Herrian artikulatuko dugun kontsentsu zabala eta mobilizazioak ekarriko duela logikak aldarazten. Nik errepikatzen dut,
Baldintzapeko askatasunan bidea itxia zen frantses estatuan. Eta azkenean, epaileak baita fiskaltza berak egin den urtetako egindako lanak eta adierazitako gogo aldarrikapen horrek ekarri du honen izenean ere aldatu egin dutela hoien pentsaera eta dosier horiek aztertzeko momentuan. Nik usut sinetsi behar dugula bagirela giltza hortan eta guk egiten dugunak eragina duela. Ieslari eta deportatuen kasuan bada aukerarik urratsak emateko? Segitu beharko da bide beretik, nik uste dut guk integraltasun batean hartzen dugula etxeratze prozesu hori eta hortan ere segituko dugula berdin. Eta lanean eta oztopoz oztopo asmatzen, pentsatzen, nola egin aldarazteko gauzak eta batez ere desblokeatzeko egoera. Urtero, txikitatik. Txikitatik guraso ginta urtero eta aurten beste urte bat ez, honea. Ez da, gidatzen lehenengo aldia bai, baino txikitatik etorri geha, eta etortzen segiko dugu arrazoia daren bitarten. Badia urte batzu bai, etortzen garela bai. Nik uste, bain ja presoen dispertsioa eta bukatu dela, baina haindikan barruan daudela kontuan hartuta, haindikan apoioi erakustea garantzitsua egiten zaigulako, hona etortzea. Arrazoia, preso eta ieslari guztik etxen nahi ditugula, salbuespeneko neurrik bukatzea, eta ja pausa eman deu, gehienak Euskal Herrin daude batez, eta hori, danak etxean aske dauden arte, tortzen jarraituko dugu. Bengoz hau bukatu bia da, salbuespeneko egoera hau, etxen ari dian presoekin, bukatu bia da, etxen ari dian hirugarren graduekin, baldintzapeko askatasunaken ez dago eskubiderik, eta bengoz hau konpondu diako da, behin konbibentzia eta elkarbizitza eta indartzea nahi badugu. Animo, animo. Zuek barrutik jarraitu eta gu jarraituko kanpotik borrokatzen. Maite zaituztegula, gazteok zuekin gaude, eta kanpoan itxengo zaituztegu. Bueno, animo eta aurten bai izango dara azkena. Hau moitxu inbia da eta animo asko hor barruan zaiten guztioi eta berrikusten gantalian aurten. Paradisua agindu arren basamortura sartu gaituzte denak sartzean atea itxiri giltzak utxetan gorde dituzte. Dekadentzia ala ambizio. Hori da hurrengo hauteskundetan jokoan egongo den dilema. Eta gure ustez, eta nire ustez, gauden lekuan jarraitzea ez da aukera bat. Berdina egiten jarraitzea ez da aukera bat. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako politikagintza instituzionalak behar du puntu eta parte bat egin. Ziur naiz, datozen hilabetetan posible egingo dugula martxa den ziklo aldaketa atzeraezina egitea. Uste dut Txillardiriren ekarpena
bai politikan, bai hizkuntza alderditzan, bai soziolinguistikan, bai kulturgintzan, literaturan ikeragarria izan dela, eta gaur egun, hizkuntza alderditzan esate baterako ditugun ekarpen asko berari esker. Berari zorbizkio. Ustua izan dadin gure izentegia, txillardegin behar gorri burutegia. Txillardegin behar gorri burutegia. Bilbo eta Gaztela hartutako erabakia izan da hau, gailu hauen bateriek eragindako sute eta deflagrazioak ekiditeko asmoarekin. Erakundeetatik azaldu dutenez, bidaiarien segurtasuna bermatzeko neurria izango da hau, garraio publikoa erabiltzen duten pertsonen. Txerik gabeko gizon bat Donibane auzoko Azueloko monasterio plazan hilda aurkitu dute. Polizia municipalak heriotza arrazoi naturalengatik gertatu dela adierazi du. Iruñerriko etxebizitza sindikatuak elkarretaratzea deitu du kapitalismo hiltzailea lelopean arratsaldeko 6etan Iruñeko udaletxe plazan, aste honetan gertatutakoa salatzeko. Heriotza ostiraletik larun baterako goizaldean gertatu zen, naiz eta gorpua atzo aurkitu. Etxebizitza sindikatutik egoera hau salatu dute eta elkarretaratzarekin bat eginen dute. Iker Narbona bozeramaileak kasu hau salatzeaz aparte gizartea kritikatu du. Salatu nahi duguna da gizarte kapitalistaren funtzionamenduaren ondorio diren heriotza mota hauek. Izan ere, gizarte kapitalistaren funtzionamenduak berak eragiten du milaka eta milaka pertsona miseriara kondenatuta egotea. Eta kasu honetan, etxebizitza baterako sarbiderik ere ez izatea. Une honetan, Iruñeak 3 baliabide ditu jasotako eskarari erantzuteko. Trinitarioen aterpetxea gaur egun 58 plaza dituena, Andre Apostolikoen eraikin zaharrean prestatutako aterpetxe berria, oraintxe 60 plaza dituena, eta azkenik hotz boladagatik eskaini dituzten ostatuak. Haietatik 11 logela bikoitz erabili direnak modu egonkorrean eta eskarian bianeko gauetan 18 logeletara iritsi direnak. Iruñeko udal gobernu berri bizitzaren garestitzea salatzeko eta horren inguruan hausnarketa egiteko mahai ingurua deitu du Sasoia jubilatuen elkarteak. Pandemiaren ostean elkarteari bultzada bat emateko asmoz, Sasoiaren barnean hausnarketarako batzorde ezberdinak sortu ziren, haien artean komunikazio eta iritzi batzordea. Batzorde horren helburua pentsiodunei eragiten dien gaien artean eztabaida piztea da, eta horrela erosketa saskiaren igoerarekin batera, gai horren inguruko iritzi bilketa bultzatu zuten. 180 pertsonek parte hartu zuten iritzi biltze horretan, eta ondorio gisa bizitzaren garestitzearen inguruko hausnarketa zabaltzea erabaki zuen batzordeak. Prentsaurrean salatu nahi izan dute, beti aurkitzen dela justifikazioa prezioen igoerarako. Baina horren atzean, interes espekulatibo handia eta kontrol politiko eskasa dagoela azaldu nahi izan dute. Horren atzean, interes espekulatibo handia eta kontrol politiko txikia dagoela pentsatzen dugu. Pertsona askok sufritzen dute beren erosketa mailari eusteko. Korporazio handien aberastasun lotsagarria eta aberastasun handiak ikusten dituzten bitartean. Kasurik onenean, pentsioak KPI-arekin handitzen dira, eta erosketa saskia elikagaiak 7,3% igo dira 2023an. Gaiaren inguruan sakontzeko, mahai ingurua deitu dute urtarrilaren 18an bizitzaren garestitzea ez dela saiestezina lelopean. Bertan, Juan Carlos Longas eta Edurne Larrañagak parte hartuko dute. Horrekin batera, kontzentrazioa izanen da Korte Ingles parean bizitzaren garestitzea salatzeko. Bermeoko bizilagun baten heriotza ari da ikertzen ertzaintza. Bihotz eta arnaz gelditzea izan zuen, baina ezin izan zuten ospitalera eraman 2 anbulantzia saboteatuta baitzeuden.
Anbulantzia zerbitzua arduratzen den enpresak salatu egin zuen, Ertzaintzaren eta Guardiako epaitegien aurrean Gernikako anbulantzia batek gurpiak zulatuta eta kristalak hautsita zituela, 71 urteko gaixo bat Bermeon bihotz eta arnaz gelitzarekin artatzera zioanean. Bermeoko baseko ibilgailua zen emakumea artatzera joan behar zuena, baina saboteatuta zegoen eta ezin izan zuen premiazko laguntzarik eskaini erasoaren ondorioz. Desde octubre hasta la fecha, todas las ambulancias de Vizcaya han sido atacadas y en alguna ocasión se ha dejado una zona con más de 500.000 de habitantes sin una respuesta inmediata. Hala ere, sindikatuek beste 15 eguneko greba deialdia egin dute Euskal Osasun Garraioan urtarrilaren 8tik 21 arte. Greba egunak iazko urrian hasi ziren. Haren aldarrikapen nagusia da azpi kontratatutako ambulantzietako langileen lan baldintzak Osakidetzako langileenekin homologatzea. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakinarazi duenez, azken egunotan 30 anbulantzia inguru lokalizatu dira kristaletan, gurpietan eta antzerako ispiluetan kalteekin. Delituzko ekintza horien ondorioz atzeratu egin dira egin barreko zerbitzuak, Ertzaintzak dagokion ikerketa jarri du abian gertaeren nondik norakoak argitzeko. Arabako ibaien mantentze lan eta arduratzen diren langileek hilabeteko grebari ekin diote. Mediterraneoko ibaiak enpresaren etengabeko ez betetzeek eragindako egoera jasanezina dela salatzeko asmoarekin. Mediterraneoko ibaiak aldi baterako enpresa elkartearen 11 langilek uraren Euskal Agentzia Publikoak azpikontratatzen duen enpresaren plantilla hain zuzen, Arabako ibaiak alik eta baldintza honenetan egotea arduratzen dira. Uholdeak ekiditea helburu duten lanak. Era sindikatuak salatu duenez, langileen lan baldintzak prekarioak dira, lan arriskutsuak egiten dituztelarik, kasu batzuetan 1.500 eurotik beherako soldatengatik. Prekarizazioak lan istripuen gogorakada suposatu duela baieztatu dute. Menos precariedad y más salud laboral. El servicio está llevándose hacia más obras de construcción. Cuando nosotros somos teóricamente, según este convenio, jardineros, pues no tenemos la gente no tiene una preparación en obras, etcétera. Entonces esto está causando pues siniestrabilidad, ¿no? Y precariedad en el trabajo. Una compañera tuvo un accidente laboral este año, perdió una falange. Esa precariedad está trayendo problemas de salud laboral, de accidentes y demás. Enpresak hitzarmenean ezarritako gutxieneko baldintzak betetzen ez dituela salatu dute ere. Egoera jasanezina bilakatu dela baieztatu dute. Lan osasunaren arloko betekizunak etengabe ez betetzeak langileen osatasun fisikoa arriskuan jartzen duela azpimarratuz. Momentuz enpresak langileek egindako elkartzeko deiari ez dio erantzun. Gauzak bere horretan mantentzen badira, langileek greba luzatzea ez dute baztertzen. Kaixo, eguerdion, bai, kirolari dagokionez, larunbateko Euskal Derbia da azpimarratzeko nagusiena. Atletikek 2-1 Real Sociedad irabazi zuen Samamesen Berengerren 2 golei esker. Zurigorriak errebantxa hartu zuten txuri-urdinen kontra denboraldiko lehen neurketan porrota jasostean. Berenger izan zen lehen zatiko protagonista argia eta berak ireki zuen markagailua 30. minutuan. Area txikian leku aurkitu ostean baloia sarera bultzatu zuen. 42. minutuan Nico Williamsen jokaldia heldu zen. Guruzeta errematatzen saiatu zen, baina Zubeldiak eragotzi egin zion eta Berengerrek baloia solte harrapatu eta ate barrura bidali zuen. Bigarren zatiko azken zatia trabatuagoa izan zen, baina bi taldeek presioa egiten jarraitu zuten bi aldeetan. Reala saiatu zen kolpatzen aldeak murrizteko. Ate aurrean behin baino gehiagotan jaurtiketak eginez, baina zuen etxeko taldea estualdian jarri. 78. minutura arte, Oyarzabalek egin zuen gola baloia bularrekin sareratuta. Azkenean garaipena bilbotarrentzat izan zen eta oraingoz 3. postuan kokatzen dira txapeldunen ligako postuetan hain zuzen ere. Erreala 6. da, Atletik 9 puntu baino gutxiago izan da. Beste alde batetik Alabesek garaipen oso garrantzitsua lortu zuen Sánchez Pizjuanen Sevilla irabazten 2-3. Luis García Plazaren mutilak 2-2 jarri ziren, baina etxeko taldea bina markagailua berdindu zuen. Azken txampan Ruben Duarte 3. gola sartu zuen eta oso garaipen garrantzitsua eman zion talde babasorrei. Orain, Gasteiztarrak Atletiken aurka Errege Kopan jokatuko beharko dute bihar Samamesen. Bestalde, Osasunak ez zuen bere liga norgehiagoka jokatu, Espainiako Superkopari baizen pasaden astean. Iruñarrak kopan ere konpetiziorako itzuliko dira, Errealaren aurka hurrengo asteazkenean. Emakumeek bai jokatu dute eta gure lehen mailako taldeak garaipena lortu egin dute, Erreginaren kopa neurketetan.
Atletikek eta Erreala Madrid Club de Futbol eta Sporting Huelva gainditu zuten final laurdenetara sailkatzeko. Alabez, Gloriosasek ezin izan zuten Atletico Madrilen aurka eta porrota jaso zuten 1-2. Gainera, emakumezko saskibaloian, IDK Euskotrenek irabazi zuen Kutxabank Arazkiren aurkako euskal derbia, 73 eta 47 emaitzarekin igande honetan. Ondorioz, Gipuzkoako taldeak sailkapenaren goialdean jarritzen dute 10 garipena eskuratuta. Arabako taldeak aldiz 7 partida irabazi ditu orain arte eta jaitseratik urrun jarraitzen dute. Gizonezko saskibaloian Azurne Bilbao Basketek galdu egin zuen Morabank Andorraren aurka. 87 eta 78ko emaitzarekin Endesa Ligako 18. jardunaldiko partida. Tobias Bjork Bilbao Basketen jokalari ohia partiduko saskiratzaile onena izan zen 20 puntu sartuta. Baskoniak Baxi Manresa gainditu zuten 82 eta 80 Howard bigarren zatian emandako erakustaldi ostean. Estatu Batuarrak 20 puntu sartu zituen hain zuzen ere. Eta azkenik, Sara Gigantekek irabazi du Down Under Tourra azken etapare irabazita Australian. Txirrindulari australiarrak irabazi du emakumezkoen Down Under Tourreko 8. edizioko tituloa 3. eta azken etapa garaipena lortuta. Gigantek eraso jo zuen azken igoeran helmugarako 2 kilometro pasatxora eta bakarrik heldu zen helmugara. 16 segundoko aldea atera zion Nienke Binke Holandarra eta 27 segundoko aldea Nev Bradbury eta Amanda Spratt herrikadiei. Arabako bertsolari txapelketak 40 urteko bidea beteko du urtarrilaren 28 eta martxoaren 16 bitartean burutuko den edizioarekin. 18 bertsolarik hartuko dute parte eta 6 izango dira Gasteizko printzipal antzokian egingo den final handira ailegatuko direnak. Finalean egoteko hori bai, final laurdenak eta final aurrekoak gainditu beharko dituzte. Lehenengo saioa Izarran izango da urtarrilaren 28an. Txapelketa Oionera helduko da ere otsailaren 4an eta Aramaiora hilabetearen 11an. 3 zita hauetako irabazleek Aramaion eta Dulantzin burutuko diren final aurrekoetan egongo dira. Aurtengo txapelketak parte hartze anitza izango du. Egungo txapelduna Peru Abarrategi bertan izango da. Berarekin izango dira ere aurreko urteko finalistak. Oiane Perea izan ezik txapelketari agur esan baitzion 2023an. Azkeneko edizioan parte hartu ez zuten 4 bertsolari egongo dira aurtengo txapelketan. Aroa Zubizarreta, Eliz Zaldua, Izar Mendiguren eta Martin Abarretegi. Denek hori bai txapelketaren edizio ezberdinetan jada parte hartu dutenak. Adin tarte zabala egongo da txapelketan ere. Bertsolaririk gazteena Maili Agirre izango da. 19 urteko gasteiztarrak Arabako eskolarteko bertsolari txapelketa irabazi du azkeneko 3 urteetan. Parte hartzailerik zaharrena bestetik Ricardo González de Durana izango da. 75 urterekin besteak beste Gasteizko bertso eskolako sortzaileetako bat 1982an. Txapelketaren jarraipena urtero bezala Arabako Bertsozale elkartearen webgunean eta bertsoa.eu orriaren bitartez egin ahal izango da.
bat bada ez da